gaurko bigarrengo platera, benetan motza, koxua eta artez betea. Ezta? Hori da. Hori da, artea guk jarriko digu. Ba. Osagaiak esango dizkizuet. Behi gazna, ardi gazna eta gazta-gaztea. Eta aitatxiren pikuak. Urina eta azukrea. Osagaiak esan ditut eta hasteko prest. Baina platera hau egiteko badugu konbidatu bat. Konbidatu benetan berezia, zure lehengusua, ezta? Bai, hori da. Hori da. Thierry, kaixo! Ongi etorri, kaixo artista. Ondo, hementxen, laugarrengo egun alkar ondo ezagutzen geha, eta gaurko bigarrengo platera egiteko prest. Bueno, izu, bada egiteko ez? Bada egiteko, oso osagai bitxiak. Bere aitatxiren pikuak ekarri ditu, eta gero zuen inguruko gaznak. Hori da. Thierry oso ezaguna da. Badakizue, gaur egun, guretzako oso ezaguna musikari bezala, ezta? Hori da. Eta kantaria. Kantaria. Kalakan taldekua. Baina Kalakan momentu honetan oso ezaguna eta lan ez tope dabiltza. Baina horrea iritsi baino lehen, nundi pasazea Gamiako sukaldetik, ezta? Bizton dena. Nire lehen gusaren ikustera. Hori da, ikustera eta ikastera ere bai, ezta? Eta ikastera, bai. Berarekin pasan ditun zaizemat urte, txipitatik, azkenian, berarekin azken urteetan, baina hasi niz nire amatxirekin, beste amatxi zahar batekin ere, baserak egiten, gero ostatuan, asteburutan, pixka lagunduaz, eta horrela. Eta gero 2008an edo 2009an, hasi nintzen berarekin sukaldean, bera zen xefa. Xefa, hori da. Eta ni gauza, berak eskatzen hori moztu hori egin eta holako gauzak egiten. Hori da. Eta goxo zen, bakizu, familia artean, nire amatxi, nire izebarekin, eta hori da. Eta base bezala ondo etortzen zaizu, naiz eta sukaldeako denbora gutxi izan, jakinak balekua, ez da? Bai. Hori da. Kontu kontari gaude bitartean, egingo deuna da Bruno lanean jarri, ez da? Bruno, jarraituko dugu lanean, eta zuk, ez tegit, pikuakin zer egin, gaztakin, hori da. Lehenik eta gazta horiek eta hori ene egikoa da. Teiuri familian da. Iratin eta arpeako menditan egiten dituzte. Ardiakan ibiltzen dira, eta gero bildu, eta gazna egiten dute. Eta hemen behi gazna da Donazaharrekoa, gaztanbi delakoa, etxia Donapetria. Hori da. Nire estatzeko prest, zati batzuk ipini, eta aitatxiren pikuekin zer egiten dut. Egiten ditu. Guk eta betitit sukria maiten dut gazna egiten, edo konfitura, edo membrio egiten. Guk eta aitatxin pikuekin egiten du zerbait. Eta hor gola pentsatzet, hartzen duela. Gamiaren aldamenean, ez da? Ez, bere etxean inguruan. Hori da, oso ondo. Berak bildu eta bertara eraman. Hori da. Hori. Oso ondo. Pikuak hartuko ditut. Zuek orduan lehen guztua zazte, amaren aldetikan, ez da? Bai, amaren aldetikan, bai. Amak aizpak, o nola da? Ama eta bere aita zena, bai. Bere aita zena ari zen basukaldean, luzaz, bere amarekin. Eta nire amak txipitatik bakizu, bera ere... Bakizu, Ipar Eskoretiko barnek aldean bada espiritu bat. Nola egan, etxe bat sanoa izan behar da. Eta sanoa izaiteko, etxeko aire guziek behar dute parte hartu etxean, ez? Giro ona... Giro ona, lan egin, lagundu, familiko goxotasuna. Hoixe. Eta nik hori betitik ezautu dut, eta behaz gu aitamekin joten ginen asteburuero, laguntza bat emaitera, eta guzti. Eta hotio hor zen, sukaldean, hotio esaten da osabari, ez? Hotio eta txantxa, osaba eta izeba. Eta eiekin, biltzen ginen beti laguntzen, inahala, bai tabernan, badira ere ganbara batzu, logela batzu, horiek ere garbitzen eta preparatzen, eta beti badalana. Beti, holako lekutan beti da. Baserrian bezala azkenean badalana. Eta hola, eta behaz ibiltzen ginean, eta gero ikasi dugu. Uste dut hortan ikasi dugula... Baze pixkat hartu duzue, eta gero bizitzan aurrera jarraitzeko beldurik ez lan horiek egin ezkeo? Lanaren maitasuna. Maitasuna, hori da. Ez beldurtia izatea lan egitea, eta... Ausartzia, eta momentu honetan zure ofizioko lanakin zeharo murgilduta. Musika munduan, ez da? Hori bakizu...
hori beste suerte bat da. Ba, hor ere Brunok lagundu zidan askok, zenta berak 2009an nahi nuen profesionala izan, eta esatzen da, zu lasai, has zaitez, kontzeptuak egiten, hemen beti lana ukanen duzu, eta nik lagunduko zaitu, eta gero behin ondo lana ofizioa egin eta, gero lasai segi hortan, eta hola egin genuen, eta berak eskani zidan parada hori. Ba, ze ondo. Azkenean bideo bakoitza berian artista batzuk egin da zabete. Bai, eta nik beti hori diot, bera dela beste artista bat, etxeko beste artista bat. Bai. Oraindikan azken eguna falta zagu, biharkua, baina gaur arte konturatu gea egunetikan egunea, baduela habilidadia eta... Bai, eta badaude, horre barnekaldean, badaude chef batzu, bere adinekoak. Ez dira anitz, zomat izanen dira. Zomat zizte? 6 edo, bosta 6, Zeu galkarekin miarritzen ikasita, hori da, eta orain momentu honetan bakoitza bere jatetxeekin, ezta? Hori gio Laina nahi dira, bere etxetan nahi dira, goi etxetan nahi dira, beti edo telefonoz edo beti zeiteta egiten laguntza edo. Produktu bat falta bari bada, hori da, bai. Gure lanean ere, eta batzutan baita ere, langile baten eskaera danean, arazoak askotan. Eta gero batzutan, afaitak ore juntatu eta gustora, ezta? Hori da. Ze ondo. Ara, egina da. Bai, egina da. Hori da. 2 minutu hortzen du. 2 minutu. Zilarri guna da. Hori da. Gozatu ditugu zeakin gurina eta azukrea bizkatekin. Horrexen, karamelizatu bezala, ezta? Hori da. Jarri lasai, hemen badira gu eta beste gehiago. Gazta batzuek, adibidez hau zaharra dela eta dauka indar gehiago, eta horrek ematen dio, zaporre horrek, ematen dio ekilibrio bat, horreka txiki bat. Eta gero behiarena izango da pixka suabeo, eta orduan bat bestiakin, oso ondo. Eta hau daztatzeko nola ez ardo beltza, daztatzeko zabaldu, hori da. Zein da, hau abranakoa. Hori da, irulegikoa. Irulegikoa, branak dauka arradoien mahastia. Bai. Eta dorre bat ere egindakoa, pixkat hango harriarekin, harri gorria. Bai. Eta berak egiten zituen lehenago, eta orain ere, distilatzen zituen gauzak, eta aguardiente batzuk egiten zituen. Eta egiten du adibidez, udaren aguardiente bat, oso ona. Eta hori ere egiten du, ardo hau, dena uste dut, hau izango da, dena iaia egunetik egun tanat. Tanat da matz bat, hori da. Egiten dira Irulegiko ardoetan kaberne, Burdeoseko beste matz bezalako. Matz mota bada, hori da. Eta tanatekin hola nahasketak. Honek esan zunez ez, tanat erabiliko dut bakarrik lekuko matza baita. Ematen du denbora bakizu barrikan, pixkat osatzeko bere gorputza, gero oso ona da. Oso ona da, eta oso ona dela esateko, daztatu egin behar, ez da? Bai, noski. Hori da. Ondo? Gu hemen egonen gira pozik, Bai, ez da? Gure bai, Bihar lana daukat, baina... Bueno, biharko eta gaurkoa, Jerri. Hori da, gaurko eguna ondo amaituko dugu, eta bihar, bakizu, goizo jaiki, eta... Holaxe. Hori, hola pixka nahaztu holaxe pixkatu bai. Zaila badu, Bai. Kolorea ere bai. Eta barura txin egin beharko dugu, ez da? Bai. Hori da. Txin, Txin. Baina, egin pixkat, Dastatu baino lehen, pikua jamar ditut. Segundo bat, Hori da, astu itzat. Astu itzat. Etxin segundo bat, Kutxilloa. Hartzen dut hemen, pikua. Txin, Zora horria pikuak, Azalda guzti baino hola xen barrura, Gaina aspaldian janga beneon, pikuak, bai. Gazta fortiekin hasiko naiz. Indartu da benetan, Bai, hauan behiena. Bai, balek zure pasatzen, hasi naiz fuertetik hango suabea eta guan xoxu iruditzen zat, bai. Karo. Hori da. Hasi hartzinen hortik. Aldrebez hasi naiz, ezta?
Ai, zerdan, da, baina pikuekin gozatuko nahi da listo. Gazta, ona, baina pikuak ikutu txiki hau eman ezke hori, bitu, ze goxuak. Eta oan bai. Oan bai? Oan bai. Irosak ere. Hauan sartzen da, zapaira juten da, eta ze ondo sartzen da, ezta? Ematen du, Hori da. Eta nik uste tardu honek eman diura bisitasuna, gaurko amaiera, izan dela, fundamentozkoa, o graziduna, o abesti batekin, ezta? Abesti bat. Abesti batekin, ez dakit, zaiatu zaitezte pixkat. Aber, ba. Nire aitak maite du kantu bat. Nire aitak gintzen nire amaren bila bere etxera, gamearat. Eta beti kantatzen du kantu hori, eta beti esaten du, hori da nire historioa esaten du, ez? Eta da txiki-txikitik bakizu, eta bada kopla bat, nola da, Ostatu xume poli batian, gozez gelditu bai nintzen, neska xarman bat ari zitzaitan, mainian zerbitzatzen, begiak hartzu, ezpainak lore, enekin aixe mintzatzen, aingeru hori ordu denean, ene bihotzian sartu zen, begiak hartzu, ezpainak lore, enekin aixe mintzatzen, aingeru hori ordu denean, ene bihotzian sartu zen. Ibai. Hau kristona izan da. Ez da gita potesio, nik ez da gatitzikan honei bukaera emateko, Ziaro polita, oso sentikorra eta sentimentala eta hori dana, Bueno, ezin da hobeto bukatu, Gaurko batikan bagoaz, 1000 esker etortzeatik antierri, zu bihar ordu berdinen hementxen, hori da, eta emozionatuta nau. Bueno, bai bea etorri dalako, bea egunero hemen dagatelako, eta saio hau, izugarrizko izan dalako. Eta zuei jo esan, ordu berdinen bihar, eta bira, txorienen zegoza gertatzen dira. Izan untza, esaten. Izan untza? Izan untza. Eta jo.